jakin nuenean etxe bizitza bat egin zen utela, pentsatu nun honea etortzea bizitzea nere semetxoarekin. Aldaukazu neretzat pixurik. Eta Solen Ikurrak saldu nahi zituen goikuak. Espeziala daukat zuretzat esan zion Solen Ikurrak, Andereak. Begira, hemen goia... Lasai! Aizu, begira. Ni, Solferino bezala futbolzalea naiz. Eta ze pasatzea, Futbol partidua da honean, nik esaten diot, pentsa. Ni, bizi baliman naiz hain urruti, ezingo ditugu partiduak elkarrekin ikusi. Eta jartze banauzu beregandik, gertu, esango diot, Solferino, zatoz partidua ikustea! Bufanda jarri eta jata biok partidua ikusten. Edota zu pentsatu komunien kakaiten nahola. Eta komuneko papera falta zai, zein berdet? Solferino, ekarri da zu papera mesedez. Claro, edota adibidez sukaldean nari naiz. Ni, arautza pregitu gehiago. Eta gatza falta zai, zein goet ba. Solferino, ekartzaztu gatz pixkat. Ulertzen, beraz, nik ezin dut bizi hemen. Goian, nik behar dut gertu. Orduan Solen Ikurrak esan zuen. Bueno, Solferino, bigarren pisuan daukagu, Mikel Minali lehenengoan, begira, bigarren tartea libre dago, nahi alduzu. Espezial, hartuko nuke, bai pozik. Eta horrela, Laxaro aitonak, bigarren tartea, ez pisua, bigarren tartea, etxe berezia baizen, hartu zuen. Eta esan zion, aizu egia alda etxe hontan denek kanta bat daukatela, ni oso musikazalea naiz. Bai jauna, eta baitazuk ere, izango duzu kanta bat. Eta horrela, bere kanta kantatu zion. Laxaro aitonaren kanta. Xalala, la Laxaro, xalala, Laxaro. Bigarren tartean nago luzaro. Hori da, kantak esaten duen bezala, Laxaro bigarren tartean jarri zen bizitzen. Begira, ja badauzkagu, Solferino alkate arrobutza bigarren pisuan, lehenengo pisuan Mikel Minali munduko, eta bigarren tartean, Laxaro, Aitona zenbat urte zituena, eta zein hiritan bizi izan urte askotan? Salamankan. Oso ondo. Handikan, urrengo gunean bakizu ze pasatzen? Horra azaldu zen, tipo arraro bat. Arraro benetan. Eta hau entzun zen. Solen Ikurra, Anderea, baina zer pasatzen, zarata da hori! Egunon, Andere! Baina zein da tipo hau? Ni? Simon Zirrenajolea, duzu ezagutzen Simon Zirrenajolea? Baina nola ezagutuko zaitu, lehenengo aldiz ikusi zaitut eta. Ni Simon Zirrenajolea naiz, eta badakizu nungoa naizen? Siberria dago Errusian, oso herri ederra da. Nik egiten duen lan fabrika batean zirrena jotzen, begira. Bale! Aguantezina zen. Lasai. Eta nire zirrena jotzen nuen, orduero. Gauez, egunez, zirrena jo. Baina badakizu zer gertatutan? Fabrika itxi dutela. Eta horrain gerratu naiz lanik gabe, eta ez dakit zaragin. Eta pentsatu dut, Simon, zoaz Euskal Herrira, hanba omen dago lana, eta zoaz Euskal Herrira. Eta horrela etorre naiz, pixutxo bat badaukazon. Pixutxurik, beira, etxia egin beherria daukagu. Nik badaukat hemen tartetxo bat libre, espeziala zuretzat. Lasai. Begerra, nik badakizu zirrena jotzen dudala, ezta? Zirrena nundikan entzuten da hobe. Azpitik ala goitik? Goitik, nik orduan zirrena jo behar dut, gutxienez, hirugarren pisotik edo... Eta orduan esplikatu zion etxea nola eraikia zegoen.
Bigarren pisuan, solferino alkate harroputza. Lehenengo pisuan, bigarren tartean, eta libre zegoen, hirugarren pisua. Eskaini zion da esan zion, oso ondo zirrena ondo entzuteko, oso ondo. Eta horrela, Simon zirrena jolea, hirugarren pisuan jarri zen bizitzen. Eta orduan esan zion, ze ondo orduero dela zirrenakin. Eta solen ikurra monte, ze esan dezu, orduero sirena? Zuk uste dezu utziko deizu dela, egunero, goiz, egun, gau, sirena jotzen, ez da pentsatu ere, alde hortik, baina nik ezin dut aguantatu zirrena jo gabe, ez nola biziko naiz, hile egingo naiz zirrena jo gabe. Ez, tratu bat proposatuko dizut. Nahi izan ezkero egunez jo dezakezu, baina gauez ez da pentsatu ere. Ezin dut aguantatu zer egin dezaket, Baina azkenean Simonek ere onartu zuen. Bueno, bale, gauez ez du joko, ze pena. Aizu, egi alda etxe honetan oso kantaria zerratela, gu ruzoak ere oso kantaria gera. Bai, jauna, eta orduan esplikatu zion Solen ikurrak, etxe horretan bizi ziren guztiek, zeukatela kantatxo bat. Eta Simonek nola ez, Simonek ere bere kanta izango zuela. Eta horrela, bere kanta kantatu zion. Ai, Simon, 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 ezko sirenik, ai, Simon, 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 ez hirugarren pisua. Re perrokeroa, zintzilik, balkoitik, lehenengo pisuku balkoitik, hirugarren pisua, hori da. Hirugarren pisuan, beraz, gure etxea betetzen ari zaigu. Zen, bigarren pisuan? Minali. Bigarren tartean, eta hirugarren pisuan? Simon zirena jolea. Handik egun batzutara, badakizu zein azaldu zan? Reperrokeroa! Badakizu zergaitik deitzen zuten errepe? Dena errepikatzen zuelako. ¿Qué pasa, tío? ¿Qué pasa? ¡Epa! Egunon. Basante. Baina arazoa zegoen, Solen ikurrari ez zitzaizkion gustatzen zimaluzenaz kantiak izatu mentzion. Zaitezu hemen, esan zion Solen ikurra andereak. ¿Qué pasa, begira? Gaur gabean bihar, barkatu, daukat kontzertu bat, musika kontzertu bat, eta klaro, gaua pasatzeko etxe bizitza bat behar dut, eta pentsatu dut hemen gaua pasatzea. Hemen ez dago bat ere tokirik, dena okupatua daukagu. ¿Qué pasa, neri esan diate badaudela pisuak? Libre, hombre! Joperaz, enrollatu zaitez, ezta? Eta, esan zuen, ez da pentsatu ere, zoaz hemen ikan segituan. Joperaz, ¿qué pasa, tia? Enrollatu pixka bat. Eta orduan, reperrokeroa konturatu zan gauza batetaz. Zer? Konturatu zan, etxe honetan, bazela balkoi bat. Eta orduan esan zuen. Badak ezengo dudan. Okupak egiten duten bezala, salto egingo dut. Eta balkoitik atzartuko daiz etxera, guatxe! Eta orduan, zea, karrerile hartu zuen. Balkoira iristeko. Salto egin zuen, baina badakizu zer gertatu zitzaion? Eskua trabatuta geratu zitzaion hemen balkoian. Ai, socorro! Dena errepikatzen zuen, socorro! Ai, den eskua! Ez ditut lagundu, mesedez, lagundu! Eta handikan antzebilen. Herriko lapiko tontua, txori buru xamarra. Bakizu zein? Domingo Gorringo. Ze pasatzen da? Baina, repe, zeitezu hor, etxi zaitez, hombre! Socorro lagundu! Me katxiz, repe, lagundu berdiot, zer egin dezaket?
Domingo Gorringori badakizu zer gustatzen zitzaizkion? Dominak gustatzen zitzaizkion. Jendeari laguntzea eta horren truke dominak, txulito xamarra. Lasoi, guantxe noata! Hartuzun karreila honek ere, salto egiteko eta laguntzeko. Salto egin zuen